Hori musu goxoa, ez da? Gabon adiskideok, gabon guztioi, eta gabon gozo-gozoa, bertatik, bertara zaleoi. Zer dela eta horrela hain goxo eta ez hasi gaurko saioa, besteak beste, San Valentin bezpera delako, gaur 13, bihar 14 dugu, eta bihar saiorik ez dugunez esan dugu guain gozoak izan da, zergatik ez diogu horrela ekiten gaurkoari, horrelaxe ekin diogu musu goxo-goxo bat, eta bere arrastoa gainera, hortxe kristalean edo leiharrean utzi diguna. Hala ere, bertatik bertarako musurik ospetsuena, aldakizue zein izan den, Lordi Saralegik orain gutxi lortu zuena. Txalo eta guzti egin genion izan ere ez pentsa, Inez Sainz edo, bakizue, Miss Espainia horri ez dio edonork musu ematen eta Lordik lortu zuen. Baina, zuek San Valentin eguna dela eta gogoan alduzue zuen lehenengo musutxura, bai, atzera egin dezagun denboran, eta ia gogoan duzuen, hause egin zitzaion galdera, honako honi, begira zer erantzun zigun. Zuko gogoratzen da zuen nolako izan zan zure lehenengo musua? Gogoratu bai. Bai. Zenbat urtekin izan zan? Da zuri zer dotzu ba? Ara, entzun alduzu, ze arrazoia bota duen zuri zer dotzu ba, zuri ze importa zaizu ba, ez da arrazoi txarra, baina horrek berak gero esango digu, noiz eman zuen lehenengo musu goxo eta zirrara eragin zion musura. Eta ez pentsa gero, musuak ongi ematea, artea ere izan liteke, ez da ez gero gauza erreza, eta egun hauetan artea esan eta arko esatea gauza bera da. Bai, bertatik bertara ez dago, badakigu urruti dira joan behar izaten dugula, baina guri gustatzen zaigu azken joera horiek eta ikustea, eta ez pentsa, ikurriña hortxe ikusten alduzue, hortxe dago Euskal Herria ordezkatua, arkon. Eta gainera Euskal artistek, nik uste dut antxe bertan izugarrizko arrakasta izaten ari direla. Hori da, gu jaso dugun izat azken notizia. Artearen azken joera gainera, honako feria honetan ikusten dira, eta benetan gauza harrigarriak ikusiko dituzue, baldin eta gure saioa ikusten geratzea erabakitzen baduzue, honelako xeak, eskultura, pintura, gainerako gauza arraro batzuk ez dakit definitzeri baote dagoen, eta han badugu kordezkaria, hortxe behar du gainera, aurkene Iturriozek, hementxe dago, epe, zer? Gabon, Andoni. Zer modu, zaizu Madrilen? Primeran oso ondo, honakoan bertara baino urrutixeago ikusten duzu, Madrilgo arkon, baina primeran benetan. Eta ez uste, ez nahi zeni hemen dagoen Euskaldun bakarra. Artista Euskaldun askoren lanak dira hemen ikusgai, eta horiein nola doakien ikusiko dugu. Dena den ikusleok zuen baimenarekin, noa orain bueltatxo bat ematera, eta gero jakingo dugu elkarren berri, de acuerdo? Aizu? Zandoni? Niri baimenik ez? Ez, zuri ez dizu baimenik eskatuko, akaso ez diazu emangota. Venga, gero ikusiko dugu elkarra, dos. Konforme. Agur? Agur, ongi bili. Ikusi duzu, aurkene Iturrioz Madrid aldera joan zaigu, eta bertatik esango digu, arkon, arte feria horretan, ze interesgarri aurkitu duen, eta ia bukar aldera oparitxo bat ekartzen digun. Baina bertatik bertara, gaur beste gonbidatu berezi bat ere izango da, Edorta Berez Vitoria da bera, tolosarra, eta berak afizio edo hobby bitxia dauka. Bai, jende ezagunarekin edo ospetsu famosoiekin argazkiak ateratzea gustatzen zaio. Ez hoiei argazkiak ateratzea, baizik eta bera ondoan dela beste norbaitek berari argazkiak ateratzea. Eta hementxe, laister batean erakutsiko dizkigu. Eta bestetik, Gasteiz aldera joan, eta horrelako ilusionismo erakusketa berezi bat ere ekarriko digu, ona bertatik bertara, Iñaki Leturia lankideak. Baina, aizue, gure ligoia berriro ere lanean, Bermeo aldean oraingo honetan. Ahora mismo. Ai! Hemen dako berbetar bat. Bueno, hemen dako zuten. Ikusi duzu, musutxuek asko lortu ditu Lordi Saralegi gure lankideak. Aizue, gonbidatu bat aurkeztu nahi dizuet, bere alaxe, ia Edorta zatoz ona, bere argazki album eta guzki dator gainera. Zer moduz? Ondo. Ongi, esan dut hobby edo afizio berezi xamarra duzula, bai, ez da? Hombre, bai, baina badaude xelebregoak ere, ez? Hori ez du bukatu, baina mundu honetan ez dut uste asko egon diren izue bezalakoak. Jende asko ezagutzen duzu afizio bera duela? Bai, ezagutzen ditut, eta bueno, argazkina igualez, baina autografoak eskatzen, eta hori normalagoa da, ez? Baina argazkina, igual xelebrea dala, bai. Xelebre xamarra. Aipatu dut, ongi esan dut, ez da? Zuri famosoei argazkiak ateratzea
hori beraiek bakarrik ez. Osea, ni egon barret beraiekin. Bueno, eta albuna bat ekarri duzu. Hori da. Eta nik uste dut honena bere alaxe zeinekin argazkiak ateratzen eta atera dituzun eta ikustea dugula, ezta? Lehenengo zerrendan lehena zein aholkatzen diguzu esate baterako? Bueno, adibidez Julio Iglesias. Bai. Hor zaude, Julio Iglesiasekin, argazkia ikusteko moduan gara, eta non ateratzen nuen argazkia? Bueno, hau izan zen Benidorren, iazko ekainen, ez? Benidorren badao jaialdi bat, abestien jaialdi bat, urtera egiten dena. Gainera horre egin zen. Hori da, horre egin zen, eta aurten ez dakitze urte hurrena zen, eta bueno, area juntzan gonbidatu bezala, ez? Eta, bueno, nire aitan lagun batek, Benidorreko udaletxean laguna dauzka, eta orduan lortu zigun sarrera berezi batzuk, bipak sartzen zian sarreratik sartzeko, ez? Bipak esan duzuta, norbaitek gaizki ulertu. Bipak itango ja, jende, bueno, gonbidatu espezialak, ez? Osea, famosoak eta holako jendea, ez? Eta, bueno, gu handikan sartzeko aukera izan genuen, eta, bueno, topatu genuen, Julio Iglesias, ez? Hor argazkian ikusten ari gara beste gizon bat bigote duna, hori ez da famosoa, ez da? Ez, ua da Benidorreko alkatea. Alda? Ua da Benidorreko alkatea. Bertan famosoa izango da, baina. Noiz sortu zitzaizun zuri horrelako? Noiz? Bueno, egia esan da, nire lagun batek sartu ziten, ez? Osea, ni behai laguntzen nion beak argazkik ateatzen zituen, ja ni baino lehen, eta orduan, bueno, jazkenen, nazkatu nintzen behai bakarrik argazkik ateatzen, eta orduan ni hasi nintzen bai kolekzio horrekin. Esan zazu, zure lagun horren izena, eh? Bai, Mila da, Donostiarra. Mila? Mila. Bueno, Mila argazki atera ditu, Mila, eh? Milaka. Ia, zerrendan uste dut beste famatu bat badugula, Espainialdeko hau ere, Ana Obregón. Bai, Ana Obregón ere, kasualidadea, Benidorren, bai. Bea zen aurkezlea, jaialdiaren aurkezlea, ez? Eta, bueno, hor harrapatu nuen, bea 2 minutu falta zianen saioa hasteko, zuzenen emate zuten telebistaz, eta bea izan ja azkenekoen saioak egiten, eta ni ara junitzen. Simpatika ikusten du gainera. Simpatika, bai. Eta, bueno, hasiera baten esan ziten ezezkoa eman ziten, ez? Baina, gero ni bea baino, esan nion behin baino gehiagotan, eta orduan beak, saioa dena utzi, argazki ateanekin, eta gero ensaiatzen jarraitu zen. Jontxo. Eta antipatikoak izango dira tartean, ez da bakarrik? Bai, antipatikoak, badaude, niretzat antipatikoena Imanol Arias. Bai? Bai, oso... Zer egin zizun, bai, ez nekin bakarrik, ez, jende guztiarekin, ez? Osea, nahiko zakarra eta nahiko, ez dakit. Behar badan azkatuta egongo da, ez, hainbeste argazki, hainbeste jende famoso negori egiten badaki, ez da, hainbeste argazki utzi nazue pakean, eta ez? Nire ustez hori bere arrakastaren truke da, ez? Osea, jendea guk arrakasta emati jau, ez? Famosa egiten dira guregatik, ez? Orduan, juten bada persona bat, 2 persona edo 10 argazki bat ateratzera, nire ustez, utzi beharko luke, ez? Ui, albur honetan ikusten dudana ezagutzen dut. Hau Ricky Martin edo. Ricky Martin, hori da. Oaingo neskatxe gustatzen zaien, ez zera hau. Hau alare ez da Espainiarra, hau hor... Zakin nunga den. Ez da Puerto Rico kuarta? Bai, handik. Ricky Martinen argazkia ikusteko modua daukagun. Eta hau ere, bueno, argazkia ateratzeko simpatiko jartzen dira. Hori da, gero igual sekurako bronka botatzen dizue ondoren, ez? Baina, bueno, normalen argazkitan, euneko porzentai altu batek, oso simpatiko dira denak, ez? Setute pegari jartzen ezertako, normalean. Normalean, adibidez, Maria Teresa Campos, guain Telecinkon dago, ez ustez, baina, nahiko antipatika da, bere programan egon itzan lehiaketan. Osea, lehiaketa bat zeukaten. Ez sekula ikusi bere programa, poste nahi zuen hon izan. Aria junitzen, da lehiaketara, ez beha ezagutzea betek. Etxinpio nongi hartu, hola, ez? Hombre, gaizki tratatzen jende guztia. Osea, tratatzen du, berarekin lan egiten duten guztiak, buiaka eta, oso eski, ez? Orduan, ni ez nahi zitango privilegiatu bat, eta ni ere gaizki tratatu ninduen, ez? Eta azkenen, ni perrada ematen dut, eta azkenen lortzen dut, eta azkenen argazkiateak genduen, eta, angelitu zen, da ni itxafun nintzen. Asi que ni argazki badokat, asi que baina nahi du nahiteko. Eta argazki batek berdin balio du berak zailtasuna jarri ezkero, oso erraz lortu ezkero, esan dut, zailtasuna jartzen duten horiek, ez dakit, preziatuagoa dira zuretzat, ala... Preziatuagoak, gero ikusten, batzutan, pentsatzen dugu, ez alpena merezi duen, argazki baten gati, ez dakit, edo zein lekutara jun, edo ordu batzu pasa, edo ez dakit, ez, horrelako... Hori pentsatzen duzu? Eta pentsatzen dugu, hori pena merezi duen, ez, baina gero argazkia ikusten deunen, eta ja ikusten dugu, hortuta daola, ez, urrengo arte, ez? Urrengo arte.
eta horrela. Norbaitek edo norbaiti musuak kentzeri lortu duzu, esate baterako, Lori Sarali gainera Ibarrakoa da, Tolosa ondokoa, eta berak Ines Saintzekin argazkirik ez, baina badaukatzea bat, bideo bat grabatuta badaukagu. Zuk Ines Saintzekin badaukazu argazkirik? Ez. Ha, eta bera bai. Ba, aukera izan nuen, baina nintzen jun. Ez zinen jun, Eta zer dela, eta ez zaizu gozatzen bera? Bai, baina ez nintzen nuen, bueno, ez nintzen jun ez nuelako nahi, baizik eta lana neukalako, eta bueno, eta nintzen jun, baina bueno. Jungo naiz, lortuko ez. Musurik entzen direzu? Aprotxatzen duzu bide bat ez esan nahi dut? Hombre, bai, batzutan bai. Batzutan bai? Bai, adibidez, bueno, ni ez nio lapurtu, beak eman ziten, hobeto esan da. Bueno, Carmen Sevillak. Carmen Sevillak, bueno, hori izan ba hori da. Bera musuak eman zizkizun? Bai, beak torri izan da. Musuk ematen di... Horrek simpatika itxura da emakume horre behira. Bai, oso simpatika. Carmen Sevilla. Jesus. Gu galdezka ibili gara kalean, lehen ikusi duzu gaina erantzunetako bat, ean, Bizkaiko herri txiki horretan lortu ditugu erantzun hauek, eta inguruetan dena esan baldin bada, barkatu, gripe eta katarra bakizu eta lehenengo musutxo hori gogoan ote duen galdetu digu jendeari. Eta batzuk adindua dira, edadetu xamarrak eta takipa oso buruna dute. Ikusi? Zelan gogoratzen dut zuzuk emundako lehenengo patxua, lehenengo musua? Garta. Bueno, hain di urte asko, ez dakit zelako izan egin, amezetan behar. Eta gogoratzen nolako izin zen? Bai. Ez. Ez duzu gogoratzen? Mira, 70 imaztengo. Zelako izin zen, ordu nezebez. Gogoratu bai? Musua, ez urte asko data. Ikusarra guk. Lehenoko mozu esango zahan, oindala berrogeta esagonia. Berrota maboz, irurogei urteko bulti. Mozue, no biziri. Bueno. Ibarren. Posa edo lotza sentitu zen? Posa. Lehenengo musua munda posa? Bai, gizaren noen eukin hori. Posa. Bai, posa. Eta ze sentitu zinun, posa, ero lotzie, ero... Usteo posa izango zala, usteo nahiz taipa. Bai. Nik gure oango moduko, nik ez bintzetu oango moduko lagorik izan. Suposatzen dut, bai ez ja hortaz urte asko da, garo, Posa beti, garo, gaur bai? Guzema gaztio gozu hauek. Gerua etxen da, ontsa pesta txarto. Orduko zu hauten da. Zako zarre, zataz gaur burue. Zataz ja gauz gaztotelez. Neu, Zenbat urtekin izan zen? Ni gazte. Gazte. Bueno, gazte ez, Igual 30 urte bai. Ez, gitxe, 27 urteaz. Zenbat urtekin? 12, 13. Ozak, pasan mendea, ez da inoiz. Zenbat urte? Bai. Izan, 18. 18? Jaro, bizte. Ez, 15. Olan ganorazko hauztut 15. Taipa mazazpiro, mazazpiro. Zuk emon zinutzen berai ala berak emon zuten zuri? Nik? Amegara. Baina lehen, mozuek emuti pekatu zala. Lurre, claro que sí. Ni no seguro esto, berak baina, no seguro mutilean mozuek emonik. Neurein bat ekurin bakarrik. Lehenengo neu berari, gero bera neuri. Neu beti lelau. Gero bera apur bete fizetzen daren bar duen. Nik ez pentsatzen amotzatenik. Bakizu lelo atrap... Ontxe komotentzak egitxau, gaztetan bai. Lelo atrapezinek, handik. Horrein beraritzo importatzen mozuek, bai niri bai. Hon ez da beti mozuek eta no tiene grazia ahora. Gure mozu iso esan, con amor. Hon ez dago, lakorik. Musutxuek porramor izan omentziren maitasunez eta gaur ez tomen dago horrelak hori, baina emakumea egongo dira, garai bateko bezalakoak ez dira ala ere, baina orain ikusiko dugun personai honek, ez dakit musutxuek ematen dituen, bera apeza da, apaiza da, abadea, baina, bueno, musuak ematea uste gustatzen zaiola, ez dakit, bene-benetako da, zuk gertu euki duzut, azten muzkoa dau, apele saita edo... Nahiko nazkagarria, ez dakit. Bai, osea... Eta horlakoekin argazkia eukitzea usatzen? Batzutan baita, beste batzutan ez zaitik. Adibidez, Javier Gurrutxaga, Letizia Sabater, eta guztiek izan ditut argazkik ateratzeko aukera, eta ez ditut atera. Ez zaitik, nazkagarria dialako eta dere kolekzioan ez ditut sartu nahi, eta horregatik.
Normalen bai, normalen denekin. Hori xamarra da, esaten ari zaren, hori zuretzako noski, eta zure irizia da, eta... Eta Apple salakoa izan da, laire ateratzen nuen argazkia. Bai, zatik, gelitu nintzen milarekin juteko, eta, ja neola, aten genuen. Mila, ez da mila aurkezlea, baizik, mila zure lagun hori da. Urrengoa argazkia, hau gainera egun hauetan oso famatu eginda, bakizue bihotzeko sekretuak edo delako pelikula hori, Montxo Armendaritzena, eta, protagonistatako bat da, Andoni Erburuz gain, Txaro López ikusiko duzu oraintxe argazkian, edortarekin batera, hortxe zaudete biok, eta, Txaro López zer? Txaro López, ni Tolosan galtzaundi alizkarian lan egiten dut, eta, enkargatu zidaten Tolosara zetorren beak, antzerkia egitea, eta, enkargatu zidaten elkarrezketa egiteko, Orduan, elkarrezketa... Sexua bakean egitagun, edo hori adire egiten hau emakume hauen? Elkarrezketa telefonotzen gendun, ni bere etxea nian, eta elkarrezketa telefonotzen gendun, Eta gero Tolosara etorri zanen, geritu ginen, bisitatuko nula, eta orduan, area junitzen, eta oparitxo bat eman genien gainaz, Tolosako babarrunak, eta... Así que, oso simpatika da. Oso ondo, ia ondorio handirik ez duen izan, bezala, Zinea, aipatu dugunez gainera bide batez, eta musutsuak eta famosoak, eta nahastuz, zinean bai, benetan eman direla musu ikaragarri politak, eta oraintxe olako bilduma berezi bat egin dugu, goxo-goxoa, San Valentin bezperako modukoa. bukatu da, zeluloidezko musuak, ez baina zeluloidea baino gehiago nahi nuen eta musuak benetan politiak. Zuri zinea gustatzen zaizu? Bai. Bai? Eta zine artistak ere atera dituzuela badakit. Bai, konparazio batera Isabel Pantoja abeslaria da, baina zine ere egin du emakume honek. Eta? Isabel Pantojarekin, bea Madriden teatro baten eitzan abesten, kontzertu baten baten. Eta, irteeran, jende askotzeon bea saludatzeko, agurtzeko, eta autografok eskatzeko, eta bakizat, eta kizarrez. Eta orduan, nik kotxean ondon jarri nintzen, ez? Eta bea jende guztia pasatzunen, bea sartu nintzen kotxean, ez? Eta nik argazkiatea nahi nuen, klaro. Orduan, esan nion, mesedez, argazki bat atea nahi nuela, eta bea oso simpatika kotxetik anatela, etxi, utzi berela txikia, Perutik ekarri duena, barru utzi, eta benga, argazki atera, eta gero barru bat, aspa. Beste telebista batzuetan esaten dutenez, oso, antipatikoa direla, nazkatuta daudela kamarekin, eta paparazzi, zu paparazzia ez zara izango behar bada ez beste zaletasun badukatzu, baina lortzen duzu horrelako... Nire kasuan, Isabel Pantoja oso simpatika izan zen, bestekin ez dakit. Igual Maite Sakamponekin oso antipatika da, baina beste batzukin ez. Eta esango duzu, ia denak espainola gaukeratzen ditu, mutilonek, ez, euskaldunak ere badira tartean, eta konparazio batera, Ane Igartiburu, Madril aldean dugun euskaldunik edernetakoa, bide batez, eta ospetxonetakoa, eta horrekin ere lortu zenuen, Ane Igartiburukin argazki ateratzea horrentxe daukagu, eta
Ane Gartiburu... Euskaraz esan zenion, nola? Hemen ETV-en egin gendun gaina. ETV-en egin zenuten. Beak itezun programa bat, Iturregakin, ez? Patxi Alonsokin, la gran oportunidad. Miramonen egiten zuen, bai. Eta, bueno, anatea gendun. Eta oso sinpetika, oso guapa, eta oso dena. Debetatik... Musutxorik eman zizun? Musu bat, bai. Bat? Bai. Bueno, bakarra, baina gogoan alduzue beste ura. Aspaldi honetan ez dugu entzun, oso abesti ospetsua izan zen, eta ez dator gaizki, ez agabateri gaizki torriko gogora ekartzea. Goza dezagun. Emoiztazuz musutxue, maitie, hartu isu buruxu, guztixe, eroa isu bixot, tristie, zure pixotzarekin. Emoiztazu portxue, sorgine, atetxu baten, berdine, begitxu gorrixen, samine, sendatu isu nirekin. Oinakoz gabien, berbak irratien, bero pixka bat gure neuken. Berba isu bajutxu, eskuen elduxu, ez utzi laztanik eiteke. Gero esnatzien, lagaixu etzien, zure marrubi usaintxuen. Ta ez eixu pentsa, ez dela erreza, gauza politek pentsatzien. Ez gero erreza gauza politek pentsatzie. Ia, ikus baliko beste argazitxo bat, Paco Raval. Paco Raval, bai. Bueno, aktorea izan dago emakine bat pelikula egin du gizon honek. Bueno, honekin, ezagutu gendun beste aktore bat, Tomas Zori, uste izena dula, zar bat. Eta, arekin, erdi lagunak egin zetik egunero ikuste gendun, ez, zinemaldin. Eta, azkenen, bere esker, sartu egin duen sala batean, ez, egon gela batean, eta hor Paco Raval zeon, bere emaztearekin, eta, haren xeri ginen behakin, eta, izketan, eta oso ondo. Majoa hori ere. Oso majoa. Bueno. Edorta Perez egin izketan jarraituko dugu, baina gogoan izan Arkon daukagula aurken Iturrioz gure lankidea, eta Arko zerrote den ez dakinarentzat ikustut oso erreportai polita egin duela. Berak azalduko digu rentxe. Beno hementxe naukazue planoari soiri haundi eta ez ezagunetan bezalaxe. Izan ere, hain da haundia eta interesgarria inguru hau. Zer modu zerkarrekin ikusi eta Arko zer den ezagutzen badugu. Begira, nolabait esateko Arko bi auzo dituen herri bat da. Eta horrelako pabiloi haundi bakoitza auzo bat da. Pabiloietan kaleak daude. Eta horietan etxeak. Etxeak arte galeriak dira. 204 galeria biltzen dira Arkon eta guztira 1200 artisten lanak dituzte ikusgai. Horietatik artista euskaldunak 30 inguru dira, 7 galeriatan banatuta daude. Horietako bat Txillida bera. Edozein herritan bezalaxe Arkon jantokiak egon ere badaude. Mundu osoko jendearen biltokia ere bada Arko. Sorpresa, sorpresa. Beno, eta ikusten duzue, hau ere Arko da, gonbidatu ospetsuen bisitari ospetsuak. Dena den honakoa oso ikusia daukagu, beraz gu jarraitu dezagun gurera. Artea bai, baina provokazioa ere bai.
Arte aldizkarien topagune ere bada Arkoetara, nondik Zarauzko fotomuseuma aurkitu dugu hemen, eta zuek ere aldizkari bat aurkeztea etorri zarete? Bai, hori da, gure asmo nagusien abentza jendeak ezautu desala, eta bueno, gehien bat azaldu, plazaratu, eta bueno, beira ze hurbil daukagun, Zarauzko fotomuseumeko aldizkaria, eta Arkora etorri behar ura ezagutzeko. Bueno, hauek aldizkariak aurkeztera, eta gainontzekoak zertara etorriko ote dira Arkora? To introduce to the Spanish people our British artists. Just to see art. To get information about the latest work. You are buying something? No, it's too expensive. Yes, definitely. Eta hauxe da batez ere Arko, artean, batzuek artea ikustera datoz, besteak saltzera, besteak erostera, gutxienak erostera, gu horixe egitera etorri gara artea ikustera eta artista euskaldunen ordezkaritza ezagutzera. Beraz, haiek bilatu eta bere alaxin aukazu bueltan. Bueno, entzun duzu, Euskaldun artisten berri gero, ekarriko digula aurken iturri bigarren zatian izango da hori, baina hemen bertan daukat nik horrelako artista bat, izan ere, famosoekin hainbeste atera, horta zuzeu ere, famoso edo artista egin da zaude. Bai, nahiko famosoa naiz. Bai? Bai. Eta, horrek ze ondorio izango ditu, onak txarrak, zuri gustatu egiten zaizu famosoa izatea, Bueno, ez ezkoa esango, zakit. Bueno, ez da txarra. Bat aukeratzekotan, mengo album honetatik, bat aukera jarri ezkero edo sekula ez da gizenbait milioiren truke salduko ez zenuena? Bakarren bat aldago? Ez dut uste. Segunda zenbat milioi eskintzen duten. Bat ikusi dut Pilar Mirorekin esate baterako. Horrekoak izango dira. Pilar Miro, ja arrazki horre historia du ez, etik. Ja emakume hori ja hiltzaigu, eta ez dakit salduko nuken, ez? Segunda zenbateko eskaintza daukate, baina, ez dakit. Ez dut uste. Horta, Perez, Vitoria, mila esker hona etortzeatik, segi horrela argazkia pilo ateratzen, da albunak eta albunak egin, da izu. Eskerrik asko, baina bukatu baino lehen, da baino lehen, zurekin argazki bat atera barko, ez? Kolezioan sartzeko. Ni famosoen artean sartu hori da. Baldintza bat jarriko dizute. Niri, gero nire argazkia horrez jartzea, Maria Teresa Camposen onduan ez bintzatu. Beno. Aterelun onduan jarriko izatu. Aterelun onduan, bueno. Gainera, ze paparatzita guztietu. Hori da. Bueno, tera. Bueno, argazkia bai, baina musurik ez, hori Lordik. Atxedena eta bera segatoz. Lordi. Jesus, gure Lordi ikusi duzu ere bat txoatuta dago, ilusio ikaragarria egin zion horko musu pare horrek. Eta izue, ilusioa bizipoza beharrezkoa da, eta beste kontu badaia ilusionismoa. Hori ere badago, eta gainera oso erakusketa interesgarria dago Gasteizen, Amarika aretoan. Iñaki Leturiak oraintxe erakutsiko digu.
badalduzue aurreko show edo emanaldian truko edo amarroren bat. Daudela jakindare zaila da harrapatzea, eta izan ere ikusitako guztia ez sinestea, ez da aholku txarra eguneroko bizitzarako, baina are baliagarriagoa da ilusionismorako. Ilusioa errealitatearen beste aurpegi bat baldin bada, eta magia ara ihes egiteko bidea, zein da benetako aurpegia. Muntaia komplikatu guzti hau, hainbeste elementuz osatuta ikusten duzuen muntaia hau, linterna magiko bat da. Zerren linterna magiko bat? Begira, norbait ez dagoen toki batetan, dagoela jendeari sinestarazteko tramankulu bat dela esango genuke. Gainera, hau ilusionistek edo ilusio sortzailek erabilia dute, eta baita zinean ere aurrez erabilia da. Eta funtzionatzen du, begira, han dagoen ura, besoak mugitzen ari den ura, neu naiz. Ez dakit nor den, nire ondoan dagoen hau, baina, gustora gaude bio. Zerrengo dugu, musean? Zu nortzara, barkatu? Nola izena duzuzuk, barkatu? Baltzoaz, agur. Ikusi duzuen erakusketa honetan politikan bezala azken finean dena da ilusioa. Txoko guztiak dira beste norabaiteko atea. Igogailu hau norako atea izango den ikusi egin behar. Botoi honi eman, zea itxi, igogailu normal bat dirudi. Oino, bofina eta dana dauka igogailu honek. Ben, ateak irekiteko eta iztekoa, irekiteko eta iztekoa, eta palankatxo hau. Ikusi alduzu hori, gure Iñaki Leturia, papoa izue, nora bai joan da, baina ez dugu ikusi nora hori dena ilusioaren kontua. Baina orain ikusiko duzuen musu pare hau, honek ilusiotik ezertxore ez dauka, benetakoak dira eta gainera berdin-berdinak, igualak. Zan dut ezagur, eta zu bertu? Hemen hau ondisa. Garbitor begia. Pare hori ezen Ines Saintzena, baina arena baino goxoagoa, seguru aski, Elene Alberti gure lankideak jaso ditu bi musu horiek. Eta orain, Madrid aldera goaz, Arkora, handago aurkene iturrioz, dakizuen bezala, eta orain, artista euskaldunak erakutsuko dizkigu. Ibiltzen, ara nora iritsik-garen Donostiako DV galeriara. Sei artista ekarri ditugu. Arkora, Cristina Iglesias, San Escali, Jose Ramon Amondarain, Javier Alkain eta Andres Nagel. Eta zen nolako harrera dute artista euskaldunek hemen Arkon? Ona, jende interesatzen da? Bai,
Bai, jendea interesatzen da. Harrera ona beraz, eta hemen ikusten ditugun lan guzti hauetatik saldu aldezue baten bat edo... Bai, Jose Ramona Mondarain saldu dugu, Cristina Iglesias ere bai, eta San Eskali momentu. 3 lan beraz? Momentuz bai, bueno, beste batzuk dauzkagu. Lehen horbaitek esan dit, ona arkora artea ikustera, edo artea bultzatzera, edo artea erakustera, eta zelak, galerien helburua zein da? Batez ere artea saldu? Bai, hombre, saltzea beti bultzatzea da ere bai, ez? Adibidez, Amondarainen lana fundazio batek erosi du Amsterdamen dagona, eta hori guretzat oso importantea da. Ez da bakarrik salmenta, baizik eta Amsterdanera dijoala, ez? Dana batera, baino azken finean ikuste dut hau feria komerzial badala. Eta gu etortzen gira saltzera, eta saltzen badugu asko sobeto. Hauek Dora Salazarren lanak dira eta Bilboko Windsor galeriak ekarri ditu. Ikusten duzue zelako argazki bilduma ikusgarria, hauek ere artista euskaldun batek, Miguel Angel Gauekak eginak ditu. Honako hauek dituzue Jesus Mari Korman Pasaitarraren lanak eta beste hauek berriz Javier Balda Iruñarrarenak. Biak ere Altxarri galeriak ekarri ditu Arkora. Bueno, artistaren aldetik zemuz dijoa feria? Niretzat oso ondo momentutik eta uste dut generalki nahiko ondo. Baina nire kasuan oso ondo. Galeriak, badakibuno, saltzera edo etortzen dirala batipat, artisten helburua arko feria honetan ere hori alda, lanak saltzea edo? Beste bat izango duzu, noski? Niretzat ez. Ni profesionala naiz eta saldu behar dut bizitzeko, baina ez da nire objektibo. Niri importatzen zait jendeak zure lana ezagutzea? Bai, ez ezagutzea. Apreziatzea. Bai. Bueno, zure lanan zaigea hemen dauzkagu eta zu baino inork esplikatzeko pixka bat zer ekarri duzun Arkora. Eingo alde, zaldiak, bai, zaldiak barra daude hemen. Eta gero zaldiak horman ere bai, eta strukturak, bai, iaz, eskultura bat egin nuen, andre bat eta strukturak eta dana margotzen dut. Aurten zaldiak izan dituzu buruan. Aurten zaldiak eta bai. Bueno, proiektu bat da, eskultura eta dana inguruan. Inguruan egin dizun lan guztia. Hori da. Bueno, mila esker. Zela. Halaxe da. Esker mila Pedro Txigida eta, ondo joan doak izula. Ba. Nio, zaldi polita da hori, baina, tira, ikusi duzu, nahiz eta euskaldunak izan, horko artista horiek, tira, euren burua ez daukatela, doain emateko prezio handi xamarra, baina lan ona baldin badira, haizue, ordaindu beharra dago. Euskaldun artisten lanak ikusi ditugu, haizue, eta euskaldun musuak nolakoa izan behar duen ote dakigu, diferentziari ote dago, euskaldun eta beste musu baten artean. Guk, konparaziotxo bat jarri nahi dizuegu, eta ia gustatzen zaizuen, euskaldun peto-petoa den musu hau. Zerrega maiozu, zerrega guzti, zerrega. Bosutxua. Zer duzu bat? Musutxua da emateko, musutxua! Musutxua emateko, Musu landua zen horiek, kostatako musua, euskaldun bene-benetako musua azken batean. Hori bakizun hortzen, Agustin, fikako nabu edo arbi haundiaien ugazaba zen hori. Eta musutxuekin jarraitu behar dugu, gozategikoekin eta oraindik ere ahaztu gabe daukegun kantu honen beste zati batekin. Moiztasuz musutxue, maitie, hartu isu buruxu, guztixe, eroa isu bixo, iztie, zure bixotzarekin. Emoiztazu borutxue, sorginen,
Sendatu isu nirekin. Hala, bukatu da hainbeste musu eta hainbeste musu. San Valentin bezperaia gu hasi gara ospatzen, ala ere nik uste dut urte osoak izan behar duela San Valentin, ez du balio egun batera mugatze horrek. Bagoaz, agurtu beharren gara, baina nik badut esperantza oraindik ere, aurkena Iturriozek arkotik zeo zer ekarriko ote digun edo, Ia guretzat opari txikiren bat besterik ez bada, aurkitu duen arko itzel horretan. Kaixo, hementzeate, nire hementxe ikusten duzue artelanen artean hau ikusgarria bada behintzat ezta. Aizu eta behin arkora etorriko eta zuei paritxo bat eraman nahiko nizueke, ea guztionen artean ez dela proposik aurkitzen dugu. Zazpirun mila peseta. Jostailu politxa da, baina garesti xamarra ez da. Bai. Hau, haundiegia. Estudioan jartzeko aproposegiak ez dira, ez da? Ez da nik uste. Hauek berriz txikiegiak dira. Honen prezioak hasi galdetura ez dut egingo, ohea badaukateta. Pedro Txillirak egindako zaldiburu honek liliuratuta utzi naulen ez da inuz egindakoa da, baina honek ere 4,5 milioi balio ditu. Enperadorearen alaba, brontzez egindako eskultura, 7,500,000 peseta. Liburuak dira hauek, alaxe deitzen da artelan hau, baiakizu zenbat balio duen, 7,5 milioi, munduko libururik garestienak. Ai, batzuek handiegiak dira, kuadro hauek bezala ez lirateke estudioan sartuko. Eta dena den, artelan txikienak ere, ezin ditut nik ordaindu, beraz uste dut, beldur naiz, ezin izango dizuedala oparirik eraman hemendik. Dena den hori bai, hemen arkon ikusi ditudan artelanik ikusgarrienen irudiak emango dizkizuet, eskainiko dizkizuet opari gisa. Bai, nik uste dute artelan hauek dituzten prezioak ikusita horrekin konformatu beharko dugula. Benetan ikusgarriak badira, bakarren batzuk, baina salneurria ere ez da ez noranahikoa. Atzokuk Txaro Arteagari, gogoan alduzue, opari virtuala egin genion, irudizkoa, mimosak, harrapa ezinezkoak iaia, iruditan, eta gaur ere horrekin konformatu beharko dugu aizue, Arkora bisita egin, baina azkenean horrelaxe geratu beharko dugula alegia. Ikusten zurio gaurkoz besterik ez, ostirala, 13 dugu, ilargia bete-betea, gau pasa txiki bat egiteko ez dago ez giro txarra kanpoan, baina gogoan izan, astebura pasata gero, San Valentin eguna pasata gero ere, astelenean amodioz beteriko saioa egingo dugula, goxo-goxo, hainbeste musu behar bada ez da izango zuentzat, baina zeo zer izango da, Ez aztu astelen arte, bizi ongi, eta lordi berriro. Agur, agur.